Kaixo, Garbiñe Iriarte naiz, Tolosalde Alanbide Heziketako irakaslea. Bideo tutorial honetan erakutsiko dizuet adimen artifiziala ebaluazio eta feedbackerako nola erabili dudan eta honek erantzuten dio B2ko laugarren esparruari. Lehenik eta behin esan beharra daukat, nik galdetegia egiteko erabili dudala Gemini, eta Gemini-ire galdetu diot erdi mailako mikroinformatika sistema eta saretako teknikari zikloko irakaslea naiz. Sareko zerbitzuak modulan firewall unitatea landu dugu, ikaslea kontzeptua barneratu dituen aztertu nahi dut, firewall unitaterako galdetegi batekin 8 galdera egon behar dute, galderak true false motakoak eta multiple choice motakoak izango dira. Galdera bakoitzean esan zein den erantzun zuzena eta galdera bakoitzean feedbacka eman bai erantzun zuzen eta okerretan. Hau egiten dudanean, ikusten dut hemen galderak egokik diela, eskatu bezala 8 galdera, orduan eta galderak egokik die, baina erderaz dauzket. Orduan eskatuko diotena da euskaraz emateko eta euskaraz ematen dizkit. Nik galdetegi formaton nahiko nituke gero ikasgelan formato hortan jotzeko eta gauzek errezteko. Orduan jartzen diotenen formato GIF ikusten dut bai hau ja ondo ez duela egiten, ez? Orduan, beste adimen artifizial beste herramienta bat erabiltzea erabakiet, eta orduan ja, igual Copilot erabiliko nuke. Orduan, ingo nukena da, hau dena hartu. Eta Copilotea pasako nitzake. Eta hemen, esango niokena da, me podrías poner este cuestionario en formato GIF. Eta hemen ja, eskatuko itena da jartzeko kuestionarioa, kontrol V ingo nuke. Eta bai, hemen ja GIF formatuan dauket, orduan bai, hau kopiar ingo nuke, eta pasako nuke testu editore batea, adibidez gure kasuan blog de notas batea, eta kontrol V in. Orduan, hau ja guain gordeko nuke, artxibo guardar como, jarriko nuke, eta guain ja pasako nitzake ikasgelara, eta ikasgelan ingo nukena da galdera bankuta, galdera hoiekillo. Hortako importatu ingo nuke, sortu dudan fitxategie, esango nioke GIF formatuan, esango jot nun dauketen fitxategia, hau da gure kason, hiloko nuke, eta hain esango nuke importatu. Eta galderak hemen dauzket. Orduan, bai ikusten dutena da oso modu errez batean galdetegitako galderak dauzketela itea, erantzunakin, feedbackakin, eta hau askotan irakasleontzako galderak pentsatzea, ze galdera jarrikoet, nola, oso modu errezen itea daudela, ez? Eta, hau izango litzake bideo honetan azaldu nahiko nuken guztia. Mila esker.